bi proiektuak uztartzea. Orduan ingenduna izan zen, batetik, berdegune baten, jolasgune baten diseinuaren prozesua, hori atxutxe amaikak egin zabala, eta gero, zume bizizan egitura hori, baina, hezkuntza maitik. Igual, azaldu hezkuntza maila zela dagoan egituratuta, Elgoibarren gaur egun hezkuntza mai bat daukagu aurreko legealditik. Hezkuntza mai hortan gaude hezkuntza formaleko eta ez formaleko eragile ezberdinak, bai, udaletik gazteria eta hezkuntza zinegotzia ni neu, kirol zinegotzia baita ere, kirol eragile ezberdinek gazteekin daukaten harreman zuzenagatik. Hezkuntza formaletik Elgoibarren dauzkagu ikastola eta herri eskola, bi eskoletako zuzendariak bertan daude, zuzendariak ezin dutenean zuzendaritza batzordeko kideak bertaratzen dira, eta hezkuntza ez formaletik daude alde batetik Atxutxe Amaika, Elgoibarko udal ludotekako teknikarietako hezitzaileetako bat, eta Elgoibarko musika eskola, eta uste dut ez dutela inorra azten. Eta gazteria teknikarixa hori da, saiatzen dela gehien bat, hezkuntza maiko kudeak eta berak aurrera eramaten orduan, genetozen ja aurretikako sare batetik, ez? Proiektu hau aurkeztu alizateko ez dugu sortu behar izan, beste batzuek esan duzuen bezala, erronka hori ez dugu euki. Sare horrekin kontatzen genulako eta genekoelako foro bat nun hau mai gainean jarri. Bai. Helburuak berez, berriz ere aurkeztu ginen parte hartze prozesuko diru laguntza horretara, eman ziguten, helburuak honek, ezingo dituzu irakurri, baina, pila bat dira. Bai, hor bai, papelian segurutik anez. Berez helburua zen, belaunaldi guztientzat bizigarria izango zen berdegune bat eraikitzea. Eta, gero, euskeratik, rolen gainetik, irizpide pila bat, ez? Gero, jungera geneuzkan baliabide espazialen arabera egokitzen helburuak eta egokitzen prozesua bera. Bai, Elgoibarren berdegune askorik ez dakagu inundik inora etxetik urten eta berdegune bat. Orduan, pixkat kilometro batzutara dauan berdegune bat aukeratu zan. Zan, eta aukera bakarretakoa zan. Eta orduan horra egokitzu ginen azkenean. Udaletik aurretik jardun dugun lanketa bat da, beste herri batzuk edukiko zuen bezala, lezo junda, baina berak ez dauka arazo hau, herriak urbanizatuta dauzkagu, herri zentruak urbanizatuta dauzkagu, eta zailtasun handia dago berdegune natural horrek sortzeko ja urbanizatuta dauden espazio batzutan. Orduan, kontatzen dugu gu sartu ginen momentutik, ingenun analizi bat, gaur egun ze espazio izan alzian erabilgarrixak erabilera hau eman alizateko, alde batetik Urruzuneko parkia zeratu zen, erabilgarri jarri zen, eta gero geneukan Saiobenteko parkia Elgoibartarrentzako badana igual espazio bat ohitura daukaguna kirola itxera juteko, oinezko bide, mendibide nahiko eroso bada eta irisgarria da. Orduan, Saiobente bera ere bai, iruditze jakun herritik ez gertu, baina modu irisgarri baten iristeko espazio bat izan alzala. Eta horregatik bertan sartu ginen. Orduan, prozesua. Diseinuaren prozesua martxan jartzeko engenduna izan zen lehenengo kutxa ekoguneak Gipuzkoako elkarte bat baldin bazera etortzen da eta aztertzen du lurra. Orduan, horrek ematen dizu oinarri bat jakitzeko lur honek badibidez esate ziguten guk hasieran, kirola itxeko toki bat, eta ez hemen ezin da lurra oso esia da, eta hemen 20 pertsona ordu erdiz baldin badaude alde batetik bestera, geratzen zera belarri gabe. Orduan, jungera egokitzen espazioari eta geneuzkan baliabidei pixkat helburuak egokitzen jungera. Bai, orduan, kutxakua jakin dezazuen, Gipuzkoakuek.
Gero garaionekua ere, eurek ere badauke euren ikuspegi hori, orduan espazioan azterketa horretan ere lagungarri izan zen, Oinarriko liburuzkak erabili genitxun, eta Itziar Gonzalezekin ere ingendun hemen formazioa, eta ekarpenak inzizkigun ere hobetzeko. Eta ingenduna izan zen ere, herriko zeinbait eragile eramanara, eta pixkat gure helburuak zeintzu zian aurkeztu, eta ingendun lehenengo planoa. Ingendun lehenengo zirriborro diseinua. Zer ringo zenduke? Hemen auge bat bada, hemen pasua zabalik laga behar da, urmael bat egongo litzake ondo, esi bizi bat ipintzia, hor bakoitzak bere ekarpenak inzitzun, zetorren tokitik etorretxa, bere ekarpen profesionalak ero danalakua. Gero ingenduna izan zen, ikasliekin isa metodologia bera jarraitzu genduan. Urruti dagoan ez berdegunea ez genitxun eraman araño, ingenduna izan zen bideo batein, aurkezten zein zan berdegunea eta zeintzu zian pixkat helburuak. Orduan, maila bakoitzeko 2 ume etorri zian, ikastetxe bakoitzetik 2, eta zan geniena izan zen euren diseinua eitxeko. Orduan, urten zian hortik, 6 LHQ-etan, 6 plano desberdin, 6 diseinu, bakoitzak aurko espena itxezaban, da itxen genduna zen, geixen errepikatzen zen ideia plano beste diseinu batera eraman. Orduan, ikastolatik urten zen diseinu bat, herri eskolatik beste bat, DBH-ko nerabiekin nahi genduan gaztelekuan, edanak batera, 2 ikastetxiak batera, eta gero, herritarren artean, ingendun erakusketa bat, plano guztiekin, eta galdetegi bat. Jarri genduan, pixkat zertarako nahi zeben berdegune hori, kirola itxeko, meditatzeko, edo zertarako. Orduan, horretanak hartuta, ingenduna izan zen proposamen diseinu bat aurkeztu. Eta gero diseinuaren garapena... Bueno, hor guke nahi xetako bat zen, berdegune horren diseinuan galdeketa lusatu genunez gaztetxuenetara, gaztetxuenek bukaerako egingarria izango zen proiektu hori ere beraien gandik etortzea. Ze pasau jaku guri, berdegune hau ez da jabetza publikoko espazioa, erabilera publikoko espazioa da, baina jabetza pribatua dauka. Orduan, jabe pribatu horrekin, egon behar izan dira negoziazio batzuk, eta negoziazioetan esango dugu linea gorrizetako bat izan da, beti berdegunean ingozian eraldaketak izan aldiala berriro ere bere oinarrixetara ekarri aldo guzenak. Aldozue zuaitzak landatu, aldozue lurra bota eta estali ez dakizer, aldozue menditxo bat sortu espazioan dan, baina gero egon bia daukeria berriz ere bere oinarrixetara ekartzeko. Neri bulto behar diazue, lagadia zuen, hori da. Orduan, hortan horrekin eta hezkuntza mailakin saiatzen gera lantzen, baina badakigu bakoitzak gabizela geure lanetan, eskolak lan handixak abe, lan karga handixak abe, eragile bakoitzak agenda oso betia daka, eta denborek ez iguten eman, eta orduan ezaban eman aukeria bukaerako diseinu hori beraiek itxeko. Orduan, ze saiatu ginen itzen, eskuartian genekan aukera guztiekin, kimu bat enpresari beraien proposamen bat aurkezteko esan, eta beraien lankidetzakin aurrera eraman genduan espazioan diseinua. Adibidez, oin ez dugu goratzen dena, baina aurrek esatezen momentu batzutan nahi duguz, relieve desberdinak emango dizkiguen zeo zer, igual bereik esatezen mendi bat sortu parke erdixan, baina mendi horren tokixan jarri geinkez egurrezko struktura batzuk non aldaben reliebeekin jolastu. Ez dakit, gauza desberdinak. Gurin genien izan zen, plano guztiak biali eta denbora, dirua, tokixa eta hor krokiz batzin eta venga, aldogun nahi dugu. Eta hori da, indoguna. Gero hezkuntza maixan bitxartez, saiatu gera,
diseinuan parte hartuko zuten aur guzti hoienkin harremanetan egongo dian eragile danen formakuntzan jarduten, alde batetik hezitzaileek, hezkuntza formaleko eragileetako hezitzaileek jaso zaben formakuntza eta baita ikastolako irakasleek ere bai, hori ingenduan Elgoibarko kulturgunean, etorri zian landatzen erakutziko zaben pertsonak Sorgigunetik eta Garaionetik bakarrik. Garaionetik eta bertan erakutsi zioen zeintzu zian oinarri basikoa, gero denbora guztian eduki dugu Garaionen laguntzaz, igual gu jarriko baginan dana landatzen desastre bat izango zen. Baina hori, erakutsi jaken zeintzu zian oinarrixak. Herri eskolak, hori guretzako oso garrantzitsua izan da proiektuan irakurketa itxerakoan, herri eskolak proiektu bezala garatu dau, bere kurrikulumian sartu dau espazio honen diseinua, ordan eskola zenbateraino bustidan proiektuan, desberdintasuna igartzen da, zure ikasle eta zure irakasleak konprometitzen dituzunean lan itxera kuaderno edukatiboan barruan sartuko dan zerbaitzetan, beste pixu bat hartzen dago porende. Orduan, garrantzitsua da hori, eta gero dan eraman gendun ludotekara, eta ludotekan nintzen modu bateratu baten lanketa, eta bertatik atera zen, azken diseinua, hemen ikusten dela, horratzean dagoan zume bizixan diseño... Bai, ume batek daka, pero eskuan ez dakit ikusi halko da ondo. Ikastetxe bakoitzakin zaban bere proposamena, eta gero ludotekan erabaki izan zein izango zen bukaerakoa, azkenian nintzala hibrido bat bezala, tuneltxo bat ez dakize, bi gauza kola lotuta egin zian. Gero landaketia eitxerako orduan guk hasieran nahi genduan aliketa maila gehixenek parte hartzea bertan. Gero, jungera ikusten, bi eskola bakoitzean, bi hiru klase, aur guztiak autobusetan sartu, gora eruan landaketia egin, prozesuak igual gehixe ilusatu zeikela, eta alzala izan kudeatzerako orduan arazo bat. Orduan, Garaioni galdetu genion, ze mailatan gomendatzen zaben aurrera eruatia landaketia, eta esan ziguten LH5-eko ikasliena. Guk hezkuntza mailan kontrastatu, beti hezkuntza mailan komentatzen dugu, eta eskolek prestutasuna erakutsi zaben, eta esan zaben ados zeudela erabaki horrekin, eta orduan hola eraman zen. Eta gero, azken pausua, errefortzua ematerako orduan, zerari, zumebiziko espazioari, engenduan familien goizpasa bat. Goizpasa horrek balixo izan dago, alde batetik familiak proiektuan parte sentiarazteko, baina baita ere espazioan irisgarritasuna erakusteko bermatzeko modu fisiko baten danok igo ginen batera mendibuelta bat izango bazan bezala, eta hori erakutsi genduan, zela herriko erdigunetikan bertara iristia kantu berba eta modu osasuntsu baten posiblia zala. Hola, gero ere bai, gustau jaken landaketan bertan parte hartzea, zuke hartu zume bizixa eta erakusten dizue zela estruktura landuta dana, politxagoa itzen da danontzako. Eta gero ingenduan herriko, ez dugu jarri baina, herriko produktuen dastaketa bat jarri dugu, gero. Herriko produktuen dastaketa bat, eta horrek ere bai jendian arteko harremantzia eta giro eroso bat sortzea danon artean egingarrin zaban. Ondorio nagusiak? Ondorio nagusiak, hau bi PowerPointetan dakago, herritartasuna lantzeko umiak ere herritarrak dirala toki hori emateko, dauken toki hori emateko, baliagarrixa ikusten dugu, azkenian hirigintza irisgarri eitzen dalako. Daukasulako aukera, esateko, hemen azaldu danok gatoz berdina azaltzera, baina dakasulako aukera, zure herrixan, zer nahi dozun esateko, eta gainera, kaso eitzen dizugu. Espazio naturala sortzia, Elgoibarren lehen esan duguna. Ez da hau askorik, eta hau zan belardi bat piknika itxeko maixekin, eta oinen duguna da,
jolasteko eta harremantzeko toki bat diseinatu. Esan dugun hasieratik, saria osatuta egotia guretzako garrantzitsua da, erraztu itzen dau, bai Izarra, kasundan Atxutxamaika, eta gure departamentuan arteko harremanak, baina baita ere, eraikin berdinean egotia eragile guztiak, ian behin elkartzia hezkuntza mailan, errazten dau, danok benetan eroso egongo geran espazio baten iritzia ematea. Herritxarren erantzuna eta implikazioa ere bai iruditzu jakun garrantzitsua egisa da identifikau genduala, igual beste jarduera eta eraiketa batzetan parte hartzen ez duten familiak ere bai bertaratu ziala, eta hori posgarrixa da herriko parte dialako ere bai, eta danok herritxar geralako, eta beti zu parte hartzen dozunean zuriagoa sentitzen dozulako edozein proiektu. Plan desberdin bat itxia familian baitza ere, igual Elgoibarren eta pentsatzen dut herri gehienetan badaude modelo batzuk, ez dakit, familian futbol partida bat, eskubaloi partidetara jutia eta berdegunietara gerturatzea familiak bai da punto positibo bat, eta umia protagonista izatea. Umiak beraiena sentitzea proiektua, eta beraien, hemen argazkizia den ikusten da, baina beraien azalpena emateza benean, guraso guztiak eta familia guztiak beraieri begira eta beraien proiektua defendau danon aurrian, guai egon zan. Hori da, esplikatzea zeben, zela egin zeben, eta prozesu guztia. Gero horrez gain, eurek makilak mosten, eta, esplikatzea ziguten zela hartu makila, hori mostu hau, eta sartu, eta... Eta erakutsi zaben diseinua eskuetan, zauan diseinua egin da lurrian, danon aurrian ikusten da, hori da, anatzian ikusten dana, non ja inda dauan proiektua, eta beraiek esku artean, beraiek zela diseinatu zaben, orduan hori ikustea, beraiek ere ikustea ideia eraman dala, lurreratu dala, ondo dago. Hobetzekuak, espazio berdeen falta, baina ez dakit hori hobetu leiken. Hori zailtasuna da gehiago hobetzekua baino. Gero Aitorrek esan da bana, ez izatea gure eskumeneko espazio bat, horrek zaildu du pixkat, egon behar zera galdetzen, hau ondo irutzen jatzu, horrek ritmoa pixkat motelduen da balako. Oso positiboa da sare hori eukitzia eta eragile pila bat jardun gera proiektu honetan lanean, eta era berean eskatzen du gestio lan bat, ondo ulertzen geran danok, hori ez, hobetzekoak edo ez da zailtasun bat, da kontuan hartzeko bat. Komunikazioan nola emango dan ere aurretik lantzia komeni da, ara joan zan pertsona bat, azkenengo momentu hau grabo behar dugu, baina ez gendun erabaki, elkarrezketa bat ingo diogu baten nahi dugu ume bat agertzia berbetan, eta gero ja ezin da, ez da naturalki ematen, orduan, da igual txikikeri bat, baina guretzat importantia izan da. Arrebufo eman da komunikazioa, izan da, okurritzen jakun moduan, ekarreko dugu fotografo bat grabatuko da bala igoera guztia, baina igoera eta egun horren aurkezpena baino lehena pioa gauzain dira. Umiak egon dira lanian denbora asko, eskolak egon dira lanian denbora asko, hori dana nun gelditzu da, jendiak ez dugu igual hori ikusten. Herrira begira igual geratu zen ekintza gogoz pasa bat zela. Orduan, komunikazioa importantia dela emateko garrantzitza prozesuari. Funtzionatu duena gomendioa errepikatzen gauz pixkat, baina saria osatuta eukitzea eta koordinazio eta komunikazio zehatz bat egituratzea garrantzitsua. Hartutako denborak iruditzen jakuz oso garrantzitsua diala, 2 urteko plan bat izan da hasieratikan bukaerara, prozesu seguruenik beste testu inguru baten emango bazan eta espazio publiko bat izango bazan eta gauza asko aldatuko bazian, denborak ere murritzagoak izango zidan, seguro. Baina ezin guk hasieran planteatu genduan moduan, diseinatuko da, eramango da lurrera eta ja martxan.
lasai, jungo gara ikusten nola eramaten gaitu, prozesuak berak ere nora eramaten gaitu, ez? Hori denbora hartzea garrantzitsua da. Planifikatuta ikastetxeari proiektu bezala aurkeztia importantia iruditzuko jakun, herri eskolak berak nahi dabalako indaban hori guk sustatzea proiektu bezala, esan duguna batik, parte hartzea desberdina dalako eta zure proiektu sentitzeko, igual beste garrantzi bat ematen diozulako, eta familiak proiektuan parte hartzean niretzako oso garrantzitsua. Egun hortan, oso argazki atipiko bat ikuseren duan berdegune hortan, ni oso pozik uste zintzen. Eta gero lagungarri zer, Foru Aldundiko diru laguntza hori, kutxako gunea, kuadernua eta formazioa, maia permakulture, berak lagundu zigulako hasieran permakultura ere, berdeguneetan txertatzea importantia dalako, eta horrelako bestela luzatuko naiz. Garaion, badauzkelako ekimen oso interesgarriak, eta, kimu bat, batzuk ezagutuko duzu, azpeitikuek, parkiak itxen eta, badauzkelako... Eta erantzun azkarrak, ez? Guk saiatu gera, bizilagun batzuk zauden parketik gertu, da bizilagun horren pribatutasunan kinpizka sentzibilizagoa egon biako ginen igual hasiera batetik, gero aurkeztu genienean proiektua esan ziguten eta igual, ezin natural bat banatzen dagoana gure etxia parketik, kimu batek horren diseinuan oso azkar lagundu digu, ez? Bila dugu hau, eta segitxuan erantzuten. Eta bi astetan indere. Hori da, oso azkar zeratu da. Eta gero argazki bat danok ondena. Gune natural hori landa ere muen edo zegoela, ez? Ez dakit herrikiko horrako bidea egokitu dozuen zela, batez be igual neguen iluntzen da benien arratsaldeko 5 erdixetan. Dago hirigintzak 2026-rako daukan proiektuen artean identifikatu da gerora, irisgarritasuna azkenean da Elgoibarren kasuan. Saio bentera igoeria da, nik uste dut Elgoibartarron egunerokotasunean dagoan ohitura bat zapatu erodomekan urten eta igotzia, baina irisgarritasun aldetik igoera posiblea da, baina segurtasun aldetik, argiteri aldetik eta eman da egokitzapen bat. Eta hori eurek eskatu zeben, DBH-kuek hori eskatu zeben bidegorri bat. Beste bidegorri bat bukatzen gauz, orduan bukatzen danean, horrengoari emango jako pausoa.